Ni Aritza Rodríguez naz, aktorea. Ni Irene Hernando naiz, aktorea. Ni Maitane Serrano, argiteknikaria. Aktorea ere. Eta ni Igor Iglesias, soinuteknikaria eta marmarreko kidea ere. Antzeslan hau, beldurren inguruan egiten dau berba. Umeentzako ikuskizuna da, publiko familiarra deitzen diogu guk, baina hiru urtetik aurrerako ikuskizuna da. Eta berez, nahi duguna da, erakutsi bai publikoari eta bai jende guztiari beldurrekin bizitzea gauza normal bat dela eta beldurrekin bizi izen behar dugula bizi guztirako eta horren ikasketa bat edo bizitzeko erabat. Eszenatokian, Aritza Rodríguez, Maitane Serrano eta Irene Hernando egongo gara. Eta Aritza eta Maitaneren kasuan pertsonaia bat baino gehiago egingo dituzte. Eta bueno, gutaz aparte, lagun bereziak ere etorriko dira, egongo dira, txontxongiloak dira. Eta, bueno, seguro asko gustatzen zaizuela nortzuk diren. Bueno, obra bat prestatzerakoan, kontatzen badozu buruan dekozunetik eta estrenaldira eramaten dozun erarte, nik uste dut hau honek urte bete eta piku bai iraundau. Gero egia esan, osea, buruan eta gero bai egiten da lehenengo mai lan bat, ez, eta entzaioetan mandoguna izango ziren, bi hilabete terdi gutxi gora bera, baina ideia jorratzen hasten danetik, izango zen urte betetapiku izango daia. Bueno, nahiko intensoak izan direz, ze historia ere guk sortu dugu, ez da izan, hau da, orain arte elkarrekin egin ditugun lan guztietan historia sortuta zegoen. Eta, bueno, egokitzapen bat egiten genuen, baina zentzu horretan historia gu sortu dugu eta horrek lan gehiago eskatzen dau, ez? Eta, bueno, zentzu horretan nahiko intensoa izan da lana, ze gero, nahiz da historia eukin da, gero, estenatokira eroamateko garaian, beti aldatu behar dira gauzak, ez? Gorputzean jartzerakoan beste gauza bat da. Hau da, buruan dituzun ideak eta guzti hori gero gorputzera ekartzerakoan, batzutan ez dira ondo geratzen edo ez duzu nahi dozuna lortzen, ez? Eta zentzu horretan gauzak aldatu behar dira, gauzak kendu, ipini, eta baina, baina, bueno, gustora, oso gustora egiten dugu lan, oseak, elkarrekin, oseak, ondo. A ber, nina gurduri. Baina oso pozik gaude ere, bai, nik uste ezta. Daukagu kriston gogoa hau erakusteko. Ni pertsonarekin nago oso urduri, baina daukat gogoa. Eta pozik, ze azkenan iritsi da eguna, kriston aukera mandigut ere bai berriziko kulturretxeko sebe eta kepak, oso ondo zaindu gaituzte, oso ondo indugu lan batera. Eta bueno, ja iritsi da eguna ia, eta hori pozik, eta denei erakusteko gogoz ere bai. Azkenean, balorazioa publikoak ematen digulako, eta naiz eta guk oso ondo pasatu dugun, eta uste dugu lan polit bat daukagula, eta duina dela, nahi dugu jakin ere bai jendeari zer iruditzen zaion, ez? Eta hori entzuteko gogoarekin, ere bai. Bitu, sorte asko deko guz, berez hau aurkeztu genuen itzartutako zirkuitoan dauen proiektuetara, eta hortik proiektu atera baino lehen, data asko zehaztu genituen, berez deko guz, kontautek itzi gora gora, eta amabos bat funtzio iru hilabetetarako. Eta berez, zerrenda soluzie da, holan pelaburrean, dekogu hori bihar estrenoamen berri zen, etzi dekogu Galdakaon, datorren astean Bergaran, urrengoan gauz, ez dakit ordena, baina uste hozi goitia dela Elorri Ondomekan ere, larun batean beste bat ere. Dekogu berez, aste buru guztietan, funtzioak, aste santu pasau eta gero arte. Eta berez, oso pozik zentzurretan, ze hori ikuskizuna pizka sendotzi eta dana pizkate martxa hartzeko oso ondo etortzen zaigu. Eta berez, gure sare sozialetan egongo da kartela eta dana, eta hori ikusten dire gure dekoguzen data guztiak, gure web horri izen bai, eta berez, eskeleku askotan gauz, eta eskusarik ez dago, ikuskizuna ikusteko eskusarik ez dago, ze berez, leku guztietan gauz, hasi oso pozik.
Lehen esan dizudan bezala, berez arraina bihotzean beste, oza, berez da publiko familiarra tartan bezala ere, baina beste adin batera heltzen da publikoaren gana. Tarzan gu esaten dugu 6 urtetik aurrera gomendatua den ikuskizun badala, eta hau gure izan dugu heldu pizkat berago, eta ba, ume etxeko txikientzako ere, ba pizkat ikuskizuna be bai pizkat jarraitzi, eta horregatik hartu genuen olako gai potente bat beldurren inguruan berbaiteko, eta berez ba espero genuena san pizkat hori abaniko hori pizkat zabalago egotea, eta gure bigarren produzio honetan ba heltzea ba txiki txikientzako ere ba ikuskizun bat egiteari. Berez ikuskizuna ikusten da bena bai Tarzan edo bai Arraia Bihotzean, bietan gure gauzak ikusiko ditu, ikusiko da Tarzanen gauza batzuk, baina marmarrekoak direnak ere. Baina beste puntu ezberdin bat dela esango nuke Arraina Bihotzean, zentzurretan asko zaindu dugu irudia, asko zaindu dugu nola esan gauzak, Leireren poemak adibidez asko lagundu gaitu, zebera asko daki horretaz nola komunika umeegaz eta hori dana, eta orduan zentzurretan ba, beste puntu bat mondigu, eta asko ikasi dugu ikuskizun hau egiten. Egin dugu gauzak oso ezberdin gu lan egiten dugun bezala, eta ba, horrekin ba, guretzat ikasketa oso bat izen da. Bueno, nik pertsonalki ez neban, osea, nik torkizuna ikusten neban, osea, pandemia garaian sortu genuen taldea, baina ideiaia bazet horrekin pandemia garai aurretik. Eta, bueno, olako proiektu batean sartzen zarena ez dakizu norantza joango dan, ez? Da, pues, bidai bat astea eta hori, ea nora eramaten dizun, ez? Azken feinean bizitza da, ez? Baina, imaginatu, ba, ez, bez, orain ikusten dudala eta uste dut suerte asko izan dugula ikuskizun hau subentzionatuta egotea eta emanaldiak izatea erreztu egin gaitu bidea. Baina, bueno, Tarzanekin bebai atara genuen kreazio bat gure diruarekin, inungo laguntza gabe, bueno, bai, Durangoko udalak zerbait lagundu zuen, eta bueno, zentzu horretan uste dute bigarren lan hau egiteko, ba, merezi dugula, ez, laguntza hori. Eta, bueno, zentzu horretan pozik gauz, bai. Zuk, beldurra diezu abestia nahi? Tristea iruditu nolak zentzu abestu dut dara. Apurtxo bat. Abestia hau. Jando despetxa, ua, ia loka.